gaurko lehen da biziko platera, Sonia, hau ikusi ondoren, barazkiak, ezta? Noski. Bueno, esan behar dizuet, Solana lauen, lehen esan dugun bezala, beste programatean esan dugun bezala, zerkausin aldamenen dago. Esateko, zerkausia da produktoren azoka. Larun batetan izaten da hor egun berezia, baina egunen zehar 3 produktore jartzeia neskak, bale? Esateko, ni lana egiten dut asko denboran dago barazkiekin. Ikusten dezuen bezala hemen, dauzkagu porruak, tipulamorea, kalabazina, berenjena, nola zan euskeraz, ni ez... Alberginia. Eske izen batzu dira... Gure ikusleak ja badakite. Bai, eta gero eszenario txikiak. Hori da. Gaur ekarri ditut, gaur zeudenak, baina, esan behar dizuet, urtean zehar aldatzen di joaztela, eta denbora esperatua izaten dela udaberria. Zatik hasten dira hilarrak, patata berrik, eta barazki horiek izatea super onak. Goxoak. Bai. Baina, garai honetan badazkagu barazki. Bai. Hain daukau pixka bat aida aldatzen, estazioa, eta egoteia pixka bat ja azaloreatu dena aurkitu dezakegu, merkatuan baino gutxi. Hain dauzkagu oraindikan udako barazkiak. Bai. Hori da, osagaiak esango dizkizuet, platerekin hasi baino lehen. Porruak, tipula gorria, kuiatxoa, arrautzak, alberginia eta zenario txikiak. Nondik hasiko gea? Zer barazki? Esan behar dut, ni partitzen dut barazkiak gordinak erabiltzen ditut, orduan dauzkagu, orduan gutxi gora bera zeintzuk tardatzen du gehiago iten du aigea sartzen. Lehentasuna emango diogu. Bai, porro hauek pixka eta handia dira, baina nahi txikiago gustatzen zaizkit, baina aukeran txikiak egizkeo txikiak. Bai, hobeto. Eta gaur tokatzen dana. Bai, finagoa dira, 2 porru erabiliko ditugu. Hori da. Kalabazin txiki bat. Kuiatxoa. Hori da. Bizkanaka, bizkanaka. Gero, ikusi ezue zenario txikia dian. Daude, Tolosako, zerkausian 2 aizpa, kasietan, beti daukate barazki espezialak, txikiak, neurriak, eta bariedet, ez diala ezagunak, eta beraiei erosten diogu beti gauza txikiak. Batzutan apaintzeko erabiltzen dira, eta beti jateko hori bai. Baina dekorazio mailan oso... Bai, kontutan izan behar dugu, beti zaporea eta finagoa diala, txikiak izaten balin badia. Eta prezio bezpizka garesti jore bai? Claro, eske nola txikian da, baina eske ez da garestioa, claro, beraieke bai, irabazin behar dute. Bai, ez dan bereziagatikan hori. Bai, claro, eske hau lehenago hartzen badute, eta ez badute gutxigo pesatzen, beraieke bai irabazin behar dute. Así que kobratzen dizue, txikia, handia balitz bezala. Igual. Orduan tipula, bai. Momentu atien zuei esan, zerkauzia esaten duen bakoitzian, kanpokoentzako, Tolosarrako, ingurukoak ez garanentzako, da famoso tinglau esaten dana, hori da, ez? Gaur egun zuek tinglaua gutxi erabiltzen duzu izen bezala, zerkauzia. Bai, utzakoia familiarizatuta gaur, bai. Guri bandikan kostatzen nahi baina gaurko eta azte honetan badakigu zerkauzia dela tinglaua. Berezia, bete-beti egoten da merkatua larun batetan. Eta egunero, batez baldin bada bestia, beti dago zerbait. Barazkiakin, babarrunakin, eta hainbat produktu desberdinekin baitaren. Hori da, eta berak aurrean daude. Kafesni hartu nahi balen bazue, 11etako txiki bat, pintxo bat. Bai, kuriosoa da, baina astean zehar bai jende asko hurbiltzen da zerkauzia barazkiak erostea. Hombre, kontutan izan behar dugu, gainea, merkatuan erostea, dena merkeagoa dela. Bai. Azkenean, letxuga bat 50 zentimo, eta gaine esateko, goizean hartuta, eta zuia freskoa, denbora bihar izaten da askotan, baina denbora eukizkeo badakizue, urreatu eta bertatik bertartu. Bai, pixka bat garbitu ditut barazkiak. Bai. Sartagi batean, olio pixka bat, pixka desente. Bai, martxen ipiniko dut, bai, aurrena zatituko dituzu? Bale, hola xo. Eta jungo gea, Zatitzen. bai.
ez ditut ekarri baino, lekako haine bai daude. Bai. Gu erabiltzen dugu variedadea, itaie variedadea. Produkzioa gutxiagoa da. Beste mota edo klase bat bezala, orduan garestiagoa da. Hori da. Vale. Dena tope jarriko dugu. Tope, vale. Tope, Hori da. tope. Listo. Listo, bat atorren. Bai, Vale. Hori da. Bueno, aurrena tipula. Hau hartzen duen pixka bat Klaseztitu. bai. Eta zarreran esan dugu nola klaseak ematen dituzuen, Bai. aldamenean daukazuen lokalian, ezta? Prestatuta dago, bai sukalde aldetikan, tresna aldetikan, 10-12 pertsonentzako klaseak emateko moduan, Bai, ezta? Hori. bai, bueno, tailer bat da, oso politia, eta, prestatuta dago, baina, bai, kanpoko jendea etortzen da, zu nahi bazu egun baten etorri eta kurtso bat ematea jendeantzako, etorri dezakezu. Edo, bai bestela, batzutan, zerbait jendea reunio bat bezala edo nahi balin badui. Bai, biltoki bat bezala, Bai, hori da. Gainera nola justo puntu bat daun jende, Pasako puntua, jende asko hori da. pasatzen dela, hain. Baina igual adibidez, gabonetako menua, gauza hola bereziak tarteka igual neguan egingo dituzue. Bai, Igual astebete eiza, astebete arratzaldetan gabonetako postriak eta horrela aukeran baitaren. Bai, normalean egu berritan arroskoa egiten dugu. Hori da. Klau, jende animatzen da arroskoa egiten, eta, segun oaine bai urrian daukagu, Tolosan kasino elkartea egiten du mikologiko aste bat festejatu eta tailerrak horrematen ditugu bat, eta gero, zerkausian eta feriatan gauza daude probatzeko, eta elkarlan batea egiten dugu hosteleriko bai. Ez detela biltzen beti salteatu egiten dut, laso. Ia beti, gatza, bat. Borua, nahi zan ez erditik ibakitare bai bineon, kasu honetan osorik nola. Ni osorik. Osorikan. Ikusten dugu eta olio gehiago eskatzen du, orduan, olio pixka bat. Pixka bat bota. Porru hau pixkat lodia da, Bezala zuk erosketak iteko ze ondo, Oi, bai. Tabernatik anerten, bertatik berta. Bai. Ondo. Lujo bat daukagu. Lujo bat da, bai, ja. Baina honi eta Tolosako guztiak. Oin berenjena. Hori da. Alberginia. Hori da. Gaurtikan horre, alberginia. Gainera ni umean itzanen nire guraso, nire aita baratza zeukan, baina, oain ja ez, pixka bat juteko. Goatzen naiz, hoi bai, beti rebozatuta, etxea jateko, klaro, horrela jartzen bazun, Inorketzun jaten ez da? Hori da. Borobilean edaki eta gero rebozatu eta listo. Batzuk esnetan eukitzen du pixkat, ez? Bai, baina nik esaten duten bezala, oain jendea barazkia jaten ditu, baina... Kostata. Nola esaten dute batzu, nik berde kontuik ez? Bai, txolana etortzen da jendea batzutan, ez ezkeni berdurak ez ditu jaten, orduan hemen, bai egiten dugula nahi, ikusiko du beste bihar, urdaiazpikokin, embutidokin, gero kontserba dauzkagu. Bai, hori da, kontserba kalitateko, kontserba bereziak aukeratu, eta gero zuk hori ireki, baina zure ikutu berezi bat emanaz, ez da? Gero, egingo dugu barazki hauekin eta kontserba batekin plater berezi bat. Hori bigarrengo platera izango da gaurko Hori bigarrengo platera izango da. Zue badakizue, adi egun, da, listo. Hemendik antzen goitugu, batzuk reservatu? Geroko platerako, ez abeko antxen erabilitugu? Hauek oain plater, eta beste platerentzako beste batzuk. Hau iaia inda dago, kontutan izan behar dugu, aldente pixka bat egon behar dutela, eta jazta, eta zeitun aterako dugu. Beste pixka bat. Ikusten zetan, pixket erosi, zatitu,
olio pixka jarri, salteatu eta listo. Ni beti esaten dut, gutzako erresagoa da, zatikan asko erabiltzezu, baina gero etxen iteko beti, eta zer osi behar dut pixka bat, ez da azkenen, barazki asko Pizaka. dauzkagu, Bai. Baina merkatuak hori du, ez? Pizza bat Bai. beste hola erosi, Bai. pixatu eta listo. O aleka ordaindu eta hori da. Bale, baina hau inda dago, eta enplatzatzek agoaz. Hori da. Zenbatera uratuko izut, hola? Vale. Kuriosa da, kalabazina ze saporea du nahi txikia, pues azkenean zapore guztia kalabazin bat osoa Bai. balitz bezala dauka. Ni txikian dana konzentratuta, ezta? Bai. Igual gehiago dut. Pizka bat sobratu egiten da. Eta orain gorringo bat jarriko dugu. Gainen goringo bat. Bai. Katilu bat nahi duzu? Mitxe. Txuringoa botatzeko, ezta? Bai. Normalen jendea esaten di, baina zerbait iten diozu arratzai, ezer dugu iten. Baina nola barazkiak momentu ninda daude eta beroak, Bai, bere berotasunakin temperatura Bai. hartzen du, ezta? hau dena oso ondo, beti eskuakin kendu ez Garbigan kaskarakin. gelditzeko. Bai, Azala eta txuringoa ondo kentzeko, ezta? horrela. Eta gorringoai batz lodi pixka bat bota, nahi bazu pili zu hartu eta bota? Bai, ze botako diot, gaz berezi hau, Bai, jeran nola da, gatza. jeran. Jeran. Aurreko egunean esplikatu zuen, Hola da, Bai. barrua daka utza bezala, lauki txikile bezala, eta airoso, Bai. berezila. Eta gero ja nahi badegu... Jeran nungua da, gaz hau? Frantsesa. Frantsesa. Bai. Gero nahi badugu olio pixka batekin edo Hori da. jarri dezakegu. Orain gai izango ditut askiko. azken ukituak, eta Ah. gero botatzen diogu azken ukitu hori dastatu Vale. Vale? Oso ondo. Oso ondo. Tipula gorria, azenarioa, kuiatxoa, porrua eta alberginia zatitu eta oliba oliotan salteatu. Barazki guztiak platereratu. Gainean arrautza gorringoa ipini. Gatza lodia eta oliba olioaz gozatu. Ze koloretsua gelditu da, platera, Bai. Hori da. Olio pixka bat botako Bai, hori diogu. agozezu. Bai, Bai. esan dugu azkenen kutua hori izango dala. Bai. Hori da. Pixka bat. Eta guain ja. Gorringo lehertu egin beharko dut, ezta? Puskatzea da. Bire, bere berotasunakin, tela txiki bat intzai Bai. buruan, oza, ez pentsa hotzotza eta gordini da honikan, temperatura hartu du. Barazkia goxuak engo dira, baina bio arrautzak ematen duen ikutuan egitea esan da asko Bai. gustatzen zata. Barazkiak nola aldente dauden, soinuta guzti. Eta krikra, baina oso tekstura ona. Primererakoa. Oso ondo. Lehen da biziko platerekin bukatu dugu. Bigarrengoa ere berriz barazkiak, baina beste ikutu desberdin bat emango diogu. Bagatoz.